Bizigaren mundua kapitalismoak gidatzen du. Sistema honek garrantzitsuena hastea eta baliabideak ahalik eta merkeen lortzea dela oihu egiten digu. Kapitalismoak planeta, baliabideak eta hemen bizi garenok esplotatzen gaitu. Beraz, ez dauka etorkizunik. Giza eskubideen hainbat urraketa salatzeko eta agerian jartzeko, herriek eta pertsonok daukagun baliabide bat, herri auzitegiak dira. Herri auzitegiek errealitate baten larritasuna jakinaraztea baimentzen dute. Gizarte kontzientzia pizten duten erreparazio ekitaldiak dira. Gertatu zena urraketa pairatu zuten pertsonen ahotsetan azaleratuz eta pertsona hauek ahaldunduz. Auzitegi honetan, bizitzaren funtsezko 4 ardatzetan oinarritutako hainbat gertaera adieraziko dugu. Elikadura burujabetza, energia eredua, zaintzak eta ekonomia berrantolaketa. Ikuspuntu feminista erabiliz. Bizimodu jasangarrietarako herri auzitegitik, elikagai ekoizpenean okupatutako lur desjabetzeak salatzen ditugu. Lurraldea babesten dugu eta elikadura burujabetzarako eskubide aldarrikatzen dugu. Auzitegitik, bizi izateko beharrezkoa den energiarako sarbideko oinarrizko eskubidea, legeek babestu behar izango luketela iristen dugu. Eta energiarako sarbide justo eta jasangarrirako eta energia burujabetzarako eskubidea defendatzen dugu. Zaintza sistema justo, parekide eta erantzunkideak aldarrikatzen ditugu. Zaintzarako eskubidea bermatzeko. Beraz, bizi maila duin baterako eskubidea bermatzen duten politikak eskatzen ditugu. Enpresak langileen esplotazio teknikengatik eta estatuak lan eskubideak eta errenta minimoen sistemak ez bermatzeagatik salatzen ditugu. Diru-sarrera bermatzeko errenta baldintzarik gabeko herritar eskubide bezala, mahaigaineratzen duen eredua aldarrikatzen dugu. Eredua aldatu behar dugu, gizarte iraunkor, justo eta parekideak eraikitzeko. Bizitza eta planetaren zaintza erdigunean jartzen duen eredua behar dugu.